Seigarren orriko 10. ariketa. Lehenengo honetan, soberan dauden ikurrak, gehi eta minus. Biak ikur negatiba daukate, beraz batu egin ditut. 6 gehi 5, bost gehi 6, 11 da, eta biak negatibak direnez, emaitza minus 11. Kasu honetan, gauza bera. Soberan daudenak, gehi minus, biak negatiboak, beraz batu egin ditut, eta emaitza negatiboa izango da. Hauek ere berdin dira. Bat negatiboa, bestea positiboa. Handiena, ken txikien egingo dut. Eta negatiboa daukanez balio handienak, hogeiak, emaitza negatiboa da. Horri berdineko, seigarreneko, 11. Bai, gogoratu. Handiena, ken txikiena. Hau da, 5, ken 2. Eta handienak, 5ak, zer dauka horretik? Ken ikur bat? Emaitza ere. Lehen aurreko ariketako bezalakoa, baina hainbat nahastuta, bai, orduan, bizi soberan dauden ikurrak. Lehenengoa, positiboa denez, bai, 7 gorrin horria lehenengoa. Ez dut jartzen. Minus, plus, minus. Minus, minus, plus. Ezkerretik eskuinera egin ezingo dut. Lauken 3, bat. Horren ariketa, berdin. Oraingoan, minus daukanez lehenengoa, mantenduko dut. Minus, minus, plus da. Minus, plus, minus. Ezkerretik eskuinera eginez ere. Minus 5, gehi 4. Bat da. Zi? Gogoratu azkeneko honetan. Handiena, ken txikiena egin beharko nukeelako. 8, ken 1, 7 da. Handienak zer daukai aurretik. Minus ikur bat. Orduan emaitza ere negatiboa. Ere antzekoak dira. Soberan dauden ikurrak. Oraingoan, egin beharrean leheno bezala ezkerretik eskuinera, banatuko ditut. Positiboak direnak, plus bat daukatenak aurretik, kasu honetan 15ak ez daka plusik, baina lehenengoa denez badakigu hori dela. Eta negatiboa daukatenak. Orduan, alde batetik ingo dut. Karratuan sartu dituenak, 15. Gehi 7. Gehi 13, eta beste aldean, kasu honetan negatiboa karra dagoenez, 10 bakarrik jartzen dut. Orduan, emaitza hau, ken hau egin beharko dut. Hau eginez, 5, ken 10. Emaitza, 25. Hemen, plus, minus. Minus, plus, plus. Plus, minus, plus. Berriz egingo dut, positibak eta negatiboak banatuta. Bale, orduan, positibo bakarra hau,
Eta besteak, negatiboak, aurretik minusak dira. Orduan, irugaita alde batetik. 18, eta beste aldetik, 3, 2, gehi amai. Goratu beti dela, positiboak, ken negatiboak. Honen baturak, 3 gehi 2. 5, gehi amairu, 18. Zunetan, 0 bat.